argazkiz goze, odolez eta zuzordi. Europatarrak zanpatu naiz, irakan denik orgaindik. Ibainetako mendinepoak, eietaz mintza baladi. Aipaletzazkelen lehenik, arrolan eta karlandi. Burun gabetu bihotze sustu, jendalde lehertuekin. Mundu guztiaz nahiko zuten, berenaz bategi. Euskalen jendea denek batik xot, gogor jikitzen du jakin. Mendik gainautan buruan gora, gizonak gizon dagotzik. Indarekeriak ezarri mugak, traskatzen hasi orduko. Euskalen gogoan noiza jauziren, arranoaren pareko. Azpiliko eta bezainka hartzuko, eta jakintza gailtzeko. Gizonen libroak noizote dire, horrean gatik dialiko. Zoiten bizkarri medietari, jauzikandoan xirripan. Euskal semeak haien gogoa, bihotz muzia zurropa. Altxan burua denek bat kanta, Euskal burua gaur aipa. Entzunik zuen irrintzina, xutik dadin Europa. Altxan burua denek bat kanta, Euskal burua gaur aipa. Entzunik zuen irrintzina, xutik dadin Europa. Kanta honetan, Iratze Ederrek, Iratze Ederri hemen ikusi dugunez, etzen 760ean jaio, ezta? Horreagako gudua 778an gertatu zen, baina Iratze Ederrek mende asko geroago idatzi zuen gertakari horri buruz, 1963an. Eta Benito Lertxundik sartu zuen disko batean, Alta Bizkar itzaltzuko bardoari 1981an. Orduan, zer egin zuen bai batak bai besteak, askoz mende lehenago gertatu zen gertaera historiko oso garrantzitsu bat, euren garaira ekarri zuten, eurek bizi ziren sasoira. Zertarako, ez kontatzeko zehatz mehatz zer gertatu zen, eurak ez dira historialariak, ez dira kasetariak, ez dute frogatu behar ezer, idazleak eta musikariak dira, sortzaileak dira. Ez daukate historialari batek edo kasetari batek dituen, ez dauzkate arau hoiek, historialari batek eta kasetari batek, ahal dela frogatu egin behar du, berak esaten duen hori benetan gertatu zela, horregaitik ibiltzen dira artxiboetan, ordu pila batean, dokumentazio lanetan eta bila, ez da? Baina idazle batek, musikari batek, sortzaile batek, ez du arau hori. Idazle batek edo musikari batek gertakari historiko bat hartu eta egin dezake bere pentsamendutik, bere sentimendutik iragazi, galbaetu eta sortu artelan bat.
Hori egin zuten, bai Iratze Ederrek, bai Benito Lertxundik. Benito Lertxundik disko honetan sartu zituen, gerrarekin zerikusia zuten hainbat kanta. Euskal Herriaren historian, borrokarekin, indarkeriarekin, gerrarekin zerikusia zuten hainbat kanta. Eta horietako bat da Orreaga, ez? Eta orduan hemen, azkenean esaten du, altxaburua denek bat kanta, euskal gudua gaur aipa. Entzunik zuen irrintzia, zutik jardadin Europa. Zer gertatu zitzaion Iratze Ederri? 1914 lehenengo mundu gerra suertatu zen, eta hor 6.000 euskaldun hil ziren. 6.000 euskaldun. Lapurdi, Baxenafarroa eta Zuberoakoak. Hoietako bat, idazlearen anaia. Eta horrek mina handia eragin zion. Baina etzen hori min bakarra sentitzen zuena Iratze Ederrek. Iratze Ederrek beste min bat sentitzen zuen. Identidadearen galeraren mina, hizkuntzaren galeraren mina, lurraldearen galeraren mina. Berak sentitzen zuen, bere sasoi hartan, euskara galtzen ari zela. Euskarak bere lurra galtzen, euskalduna bere lurrak galtzen ari zela. Hizkuntza desagertzeko zorian zegoela. Eta horrek izugarrizko mina ematen zion. Eta orduan, kanta berean, testu berean sartu zituen. Anaia gerran hiltzeak, eta hizkuntza, lurraldea, identidadea galtzea. Eta dei bat egiten ziren, edo zigun euskaldunoi. Esaten zigun, altxaburua denek bat kanta, euskal gudua gaur aipa, entzunik zuen irrintzina zutik jardadin Europa. Hau da, Iratze Ederrek borrokarako dei bat egiten digu, eta Benito Lertxundik ere bai. Horregatik aukeratu zuen bere testua. Borrokatu hizkuntzaren alde, borrokatu lurraldearen alde, borrokatu identidadearen alde. Hori da, beraien helburua. Zergaitik aipatzen dugu hau, oso ezberdina delako, kanta baten letra, eta musika ere bai, helburuaren arabera. Helburua, zuk baldin badaukazu helburu bezala, entzuten duenak, jarrera aktibo bat eukitzea, zerbait egitea zuk kantatzen edo idazten diozun horren aurrean, modu batera idatziko duzu eta sortuko duzu kanta. Eta beste helburu batzuk baldin badituzu, beste era batera idatziko duzu. Zure helburua baldin bada aldarria edo entzuten duenak zerbait egitea eta zurekin bat egitea eta errepikatzea beste batzuei eta denek batera zerbait egitea, modu batera idazten duzu, sortzen duzu. Zure helburua hori delako. Horretarako erabiltzen dituzun hitzak eta horretarako erabiltzen dituzun esamoldeak. Esaten badizute altxaburua hori erdi agindu bada proposamen bezala ere ulertu daitekena, baina eskatzen ari zaiguna da, bai Iratze Eder, bai Benito Lertxundi, beraiekin bat egin eta zerbait egin dezagun. Bale? Urrengo kanta egingo dugu Mendigo Izaliarena, hau da Lauaxetak idatzitako testu bat, eta honen estribilloa edo errepikan esaten du, dana emon bihar jako, maite dan askatasunari. Dana emon bihar jako, maite dan askatasunari. Hori ere agindu bezala ulertu dezakegu, ez da? Hori kantatzen baldin badigute, ez da? Zer esan nahi du dana emon bihar jako, maite dan askatasunari? Bizitza ematea, hau da, hiltzea kausa baten alde, arrazoi baten alde, borroka baten alde. Lauaxetaren izena, Lauaxeta entzun duzu inoiz, irakurri duzu inoiz, ez dut ustez? Ez, baina entzun, ez da ere, bale. Lauaxeta gure belaunaldikoentzat eta aurrekoentzat oso idazle ezaguna izan zen, poeta izan zen, eta baita ere ibili zen komandante, 36ko altxamentu fasistan eusko gudarostean, komandantea zen, idazle, kazetari eta komandantea, hau fusilatu egin zuten
1957an itxaroten ari, Parisko aldizkari, kazetari batekin zita egin zuen, hitzordua egin zuen, erakutsi nahi zion nola gelditu zen Gernika bombardaketaren ostean, eta hara bidean kontrol batean atxilotu egin zuten, eta handik egun batzuetara fusilatu egin zuten. Eta honek idatzi zuen Mendigo Ixaliarena deitzen den testua. Eta testu hori idatzi zuen 1956ko altxamendu fascista baino lehen. Eta hor, Lauaxetak ere galera bat igartzen du. Iratze derrek bezala, hainbat urte geroago, Lauaxetak 1955ean idazten duenean kanta honetako letra, galera bat somatzen du. Somatzen du euskaltzaletasuna, euskalduntasuna, euskal identidadea, euskaldunak galtzen ari ginela. Edo horrela sentitzen zuen berak, behintzat. Galtzen ari ginela zer, lehen esan dizudana. Hizkuntza, lurraldea eta baita ere bere kasuan fedea. Fede kristaua. Entzungo dugu Rafak nola kantatuko duen. Mendieze ikurrin eder, azkena isaituta izian, amargazteren lerdena, makila luzez bidian. Mendibitxidor berdiok, harin orduaz kantari, dana emon bihar jako, maite dan askatasunari. Dana emon bihar jako, maite dan askatasunari. Eta izildako arratsa, Euskadiko lur gainean, amargazteren lerdena, makila luzez bidian. Gazte di horren didarra, baidala didar solila, aberri baten saminez urduri dabilerria. Askatasun goxalderut, sukarran dira pasuak, sukarran pasuak eta zidar argizia itxasuak. Orduan oste aldrea, aberri minez kantari. Dana emon bihar jako, maiten dana askatasunari. Gazte horreik goruntzuaz, abestita ikurrinez, lainoan baino tirotzak bedartza da gero dolez. Ikaraztua zuzuak, mendia dago izilean, amargazteren lerdena, bizitza barik lurrian. Eta juntziko bakia norbaitek darrai kantari. Dana emon bihar jako, maiten dana askatasunari. Dana emon bihar jako,
askatasunari, askatasunari. Bueno, Gernikan egingo dugu orain, zer da zuentzat Gernika? Herri baten izena, ezta? Entzuten duzuenean Gernika zer gehiago datorkizue burura? Esan? Abesti bat? Bombardau zabien toki bat? Zer? Kuadro bat, norena? Picassorena? Arbola? Bueno, hori guztia jakin zuelako, Joseba Sarrionandiak idatzi zien letra bat Kensazpikoei. Kensazpi taldea entzun duzue? Eta kanta hau entzun duzue? Bale. Eta zer deritzozue kanta honi, ze sentimentu sortzen dizue kanta honek? Aztertu egin duzue kanta? Bale. Eta letran zer agertzen da? Izenak? Bombardeoan hil zienen izenak? Zehatzago? Zelakoak ziren bombardeoan hil ziren hoiek? Umeak. Umeen izenak, ezta? Kensazpi taldea badoken aurkituko dugu. Igual letras, claro, igual hori da, letras. Hauxe da Kensazpi taldea eta beraiei bidali zien Joseba Sarrionandia idazleak letra hau, ezta? Eta hasieran eurentzako eurek harridura sartu zuten eta apur bat decepzioz ere, ez duten ulertzen, zer da hau baina? Izen batzu dira eta kantatzen hasi zirenean ostera, beraiek asko hunkitu ziren, ez? Beraiek esandak guri, ez? Hasi zirenean kantatzen, izen hoiek kantatzen hasi zirenean, bombardaketan hildako umeen izen hoiek kantatzen hasi zirenean, asko hunkitu zirela, ez? Eta konturatu zirela zelako indarra eukan kantak izena bizenak izan da ere, ezta? Zenbat letra ezagutzen dituzue zeintzuetan izena bizenak agertzen diren? Oso gutxi, ezta? Ez da oso ohikoa letra batean horren beste izena abizen agertzea. Bueno, Joseba Sarrionandiak hori egin zuen. Baina ez dira bakarrik agertzen izena abizenak. Aurkituko dugu, badoken badagota, kanta. Gernikan. Badoken batzuetan letra eta guztia agertzen da, eta beste batzuetan ez da agertzen, Baina, kasu honetan agertzen da, hemen daukagu. Letrak agertzen dira, baina lantzean esaldiak agertzen dira, ezta? Neskato erre bat, gorputz zatiak, beiz zatia, asto behi gorputz zati, neskato erre bat, ume identifika ezina, Gernikan. Zeri buruzko referentzia dira hoiek? Batek esan aipatu du, Picassoren kuadroa buruan daukazue, gogoratzen duzuen nolakoa den? Eta hor zer agertzen da? Bai, bakarrik? Zer gehiago agertzen da? Personak agertzen dira ere bai, zatiak. Ez? Orduan interpretatu genezake, hemen Sarrionandiak hartu zituela hildako umeen izenak, eta Picassoren
Gernika kuadroko irudi batzuk, eta hoiekin osatu zuela letra. Zertarako egin ote zuen hau, Sarrion Handiak? Esan genezake zuen ustez Picassoren Gernika kuadroa dela mundu osoan Gernikari buruz ezagunena den simboloa? Hau da, mundu oso hartzen baldin badugu, mundu osoko jenteari galdetuz gero Gernika zer da zuretzat? Gehienek esango luketela Picassoren kuadroa, ezta? Eta Picassoren kuadroa zeren simboloa da? Interpretazio asko daude, baina orokortuena da bakearen simboloa dela, ez? Gerraren kontrakoa. Gure interpretazioa da Joseba Sarrion Handiak hildako umeen izenak hemen eta Gernikako kuadroaren pasarteak edo erabilita zerbait aldarrikatu nahi duela. Eta da garrantzitsuena hildako umeak direla. Hil zen jentea dela. Eta ez kuadro bat. Ez ditzagun ahaztu hildakoak kuadro bat goratzen dugun bitartean. Hori da gure interpretazioa. Bale? Nahi dozuneanaba. Javier Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Lekarreta, Catalina Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabi urte, Francisco Araluzea, Neskato erre bat, Gernikan. Regina Aldama, ume identifika ezina, Aurelia Candez López, Clara Zaldunbide, Gorputzatiak, Germana Basamehor, Maetxea Telesforo, Eliero Barrutia, Maria Santa, Bilba Uriona, Beizatian, Kandida Miazk, agure baten gorputzerrea, Catalina Barrena Barrena, Nagapita Iturralde Zuloaga eta Maria Iturralde Zuloaga, Gernikan asto behi gorputzati neskatu erre bat, ume identifika ezina Gernikan, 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 Gernikan. Daniel Ibarzabal, Catalina Rien jaio, asto gorputzati Andreekin nahastuta, Juana Beotegi, Bilbao Jacinta Gandiaga, eta eunka ume identifika ezinak Gernikan, Gernikan,
Gernikan. Bueno, eta kanta hau orduan entzun duzuenean, zer sentitzen duzue? Zer sentimentu datorkizue? Posa, laitasuna, dantza egiteko gogoa, zein? Zer sentimentu? Tristura. Zergatik tristura? Jente asko hil zalako Gernikako bonbardaketan. Baina hori letran ez dino, ez da? Edo bai? Baina guk badakigu. Orduan, letra, kanta, entzun baino lehen, hori guztia badakizu, gero kanta bestera batera bizi duzu. Ze honi buruz espadakizu ezer, espadakizu Gernikan zer gertatu zen, espadakizu Gernika zer izan den gure guraso, aitite, amama, euskaldun askorentzat, kanta bestera batera bizi duzu. Gustatuko zaizu, kasu honetan Rafaen ahotsa edo, diskoan Einauten ahotsa eta Kenzazpikoen melodia edo ez. Baina zuk baldin badakizu zer gertatu zen Gernikan eta zenbat jente hil zen eta zenbat sufrimendu ekarri zuen horrek, kanta bestera batera bizi duzu. Eta hori gertatzen da kanta askorekin, gure historian. 20. mendeko idazle eta musikarien arteko, edo idazle eta musikarien arteko elkarreraginetik sortutako kanta hauetan, ezaugarri komun asko daude, baina bat oso nabarmena da, badagoela galtzaile izatearen sentimentu bat. Galtzaile izatearena. Eta idazle hoiek, eta musikariek noski hartu dituztelako letra hoiek, ematen du barruan badutela, sortzen dutenean, idazten dutenean, galtzaile izatearen kontzientzia bat. Kontzientzia kolektibo bat. Euskaldunok galtzaileak izan gara. Galdu egin dugu. Lehen aipatu dugu, 778an irabazi genuela bataila bat, baina gero etengabe egon gara borrokan eta etengabe gure artean. Eta hor beti galtzen. Eta badago sentimentu hori letra askotan. 20. mendeko letra askotan. Ezaugarri bata. Nora goaz egingo dugu, Rafa? Vale. Rock musika entzuten duzue? Bai eta ez. Rock musika euskeraz entzuten duzue? Ez duzu entzuten. Lehengo egunean, egon ginen beste ikastetxe batean, eta haietako batzuk esaten zuten rockak beraiei ez diela ezer eragiten. Apur bat, aspergarri edo bezala, balitz bezala edo, ez? Zuek ere berdin sentitzen duzue? Entzuten ez duzuenok zergatik ez duzu entzuten, adibidez. Ez aizuelako gustatzen gitarra, bateria, bajo, musika, horrekin sortzen den musika, ez duzuelako entzun, besterik gabe. Zer da roka zuentzat aspergarria edo jakiteko da ez da azterketa bat, Bai, gogorra, Osea, esan nahi, bai, Zarata esan nahi duzu? Eta roka entzuten duzuen ontzat? Zarata da, roka? Polita. Motibo egite duzu? Bueno, euskeraz roka roka egin zuen lehenengo taldea, diote Errobi talde izan zela. Euskaraz roka egiten lehenengo taldea Errobi. Noiz 1974an. Gaur 46 urte. Anje Dualde eta Michel Duko. Hoiek egiten zuten musika
baina letrak egiten zituen beti, lehenengo 2 diskoetan behintzat, idazle batek, Daniel Landart idazleak, oraindik bizi denak. Eta hauek oso argi zuten zertarako kantatzen zuten, zein zen kantatzearen helburua. Zuek entzuten dituzuen musika taldeen helburua zein dela uste duzue? Beraien musika guztetia, famoso itea, bai? Dirua irabaztea, asko ez. Eta famosoa euskeraz egin leike? Bai. Zer gehiago, zein da euren helburua? Eurek pentsetan deurina transmititzea. Bueno, errobikoek argi zutena zen, beraien ekarpen bat zela askoz proiektu eta helburu handiago bat lortzeko. Euskal Herriaren askatasuna lortzeko kantatzen zutela. Hori argi zuten, eta hori letretan esan egiten zuten. Eta helburu hori zuten ez, era batera idazten zuten eta kantatzen zuten. Egingo dugu, nora goaz? Gure toki eder guztiak dituzte abilki bildu, beren egintzen obratzeko, denak paso denak aizu, lege arrotz madarikatu, bihurtu ez baliatu, gure herria deramate, eriotzeari buruz. Mementuan ahulgira, baina ez da luzarako, gure itxutasunetik, bai gera laster jalgiko. Itxas bazterra hartu dute, bai eta etxe zaharrak, hartzai borda edo etxolak, arbasoek utzi lurrak, eta orain nahi digute, mendia ere batxi, nola deabru beharko dugu, hemendik aitzina bizi. Mementuan ahulgira, baina ez da luzarako, gure itxutasunetik, bai gira laster jalgigo. Gure herrian lantegiak dira zinez beharrezko, zorigaitzez jaun txapeldunek, turismoan ahiako, turismoaren izenean, gure hobeki galtzeko, hola segituz luzak gabe, ez auku deus geldituko. Atzaradi, atzaradi, ene euskaldun aurri den. Atzaradi, atzaradi,
Euskal Herriaren alde. Atzaradi, atzaradi, ene euskalduna urri den. Atzaradi, atzaradi, Euskal Herriaren alde. Bale, zuen ustez zein da Daniel Landart idazlearen eta Errobi taldearen helburua kanta honekin? Zer lortu nahi dute? Atzar adi zer esan nahi du? Badakizue? Atzar esan nahi du esnatu, ez? Esnatu. Esnatu zaitez, esnatu zaitez. Zer lortu nahi dute horrekin? Edo zergatik esaten dute esnatu zaitez, esnatu zaitez? Euskara dabilela galtzen. Euskara. Non aipatzen du hemen euskara? Begira, berak idatzi zuen, gure toki eder guztiak dituzte abilki bildu. Beren egintzen obratzeko, denak paso, denak aizu, lege arrotz madarikatu, itxas bazterra hartu dute, bai eta etxe zaharrak, hartzai borda edo etxolak, arbasoek utzitako lurrak, gure aurrekoek utzitako lurrak. Eta orain nahi digute mendia ere ebatxi, ohostu, lapurtu, nola deabru bizi beharko dugu hemendik aurrera? Mementoan ahul gira, baina ez da luzarako, gure itxutasunetik bai gira laster jalgiko. Salatzen ari dira, edo ari ziren, kolonizazioa, lurrarekin batera kentzen dizute nori guztia, eta zuri bizi zaren lurra kentzen baldin badizute, zer kentzen dizute? Beste guztia, kentzen dizute. Kentzen dizute hizkuntza, kentzen dizute identidadeaz, kentzen dizute zure izateko modua. Etortzea lez, hori Lapurdin gertatzen da gaur egun ere ez, etortzea lez Aretxabaletara, urtero, Lapurdin gertatzen ari den bezala, beste herrialde batetik 3.000 persona, beste hizkuntza bat hitz egiten. Eta zuenak hemen bizi zen jendearenak ziren lurrak kentzen. Imaginatu hori, zer gertatuko litzateke? Zuen aite, ama, aitite, amama, izeba, osaba, zuen aurrekoen lur guzti horiek, kanpotik etorriko balira beste batzuk, beste hizkuntza bat hitz egiten dutenak eta kenduko balizkizuete, zer gertatuko litzateke? Zer egingo zenukete zuek? Burrukatu. 1975 horrela bizi zuten Daniel Landartek eta Errobikoek Lapurdin gertatzen ari zena. Eta horrela kantatu zuten. Eta beraien mezua horregatik da, esna zaitez, esna zaitez, borrokatu Euskal Herriaren alde. Berrogeita bost urte atzerago. Ez da horren beste historian, ez? Bueno, baina idazteko eta kantatzeko moduak aldatuz joan dira. Lehen, zuek ze urtetakoak zarete? 20. mendean batez ere aldarrirako kanta zena, hau da, eskatzeko, borrokarako deiak egiteko, aldarrikapenak egiteko, ez? Sozialki eta zeuden eskaera horiek guztiak kantuaren bidez adierazten ziren, 20. mendearen amaieratik gaur egunera arte asko aldatu dira. Eta orain beste gai batzuk hartzen dira, kantatzeko beste modu batzuk hartzen dira, idazteko eta ondorioz musika egiteko ere bai. Zuek gaur egun entzuten dituzuen taldek zeri buruz edo zeri kantatzen diote? Zeintzu dira gaiak? Itsasoa, ilargia, euskara, borroka, adizkideak, futbola, telebista, eskola, etxeko lanak,
Adiskidetasuna, lagunak, maitasuna, zeri buruzkoa dira? Ez diozue kasu egiten letrari? Sexuari buruzkoak. Eta zer kontatzen dute? Entzuten dituzuenean letra horiek zer esaten dizuete zuei? Sexua egin behar duzuela? Zer esaten dizuete? Zelan sentitzen da nor? Kanta egiten duenak? Osa, bere esperientzia personala kontatzen du. Zer gehiago? Ez diozue kasu egiten letrei? Ez dituzue kantatzen letra horiek? Diferentiak, baina zer esan nahi dut. Zuek entzuten duzuena kaskoetatik ez duzue kantatzen? Orduen jakingo duzue zeri buruzkoa dan, ez? Edo berdin dizue horrek, kantatzen duzu eta listo? Kantatzen duzu eta listo? Bai. Ez daukalako eraginik zuengan? Ez dauka eraginik. Zu kantatzen duzu, etengabe letra bat, eta uste duzue horrek ez daukala eraginik zuengan. Zuen izateko moduan, zuen pentsatzeko moduan. Gai bat buruz iritzia eukitzeko, eraikitzeko orduan. Ez daukala zerikusirik. Seguru? Orain arte kantatu ditugun kantak gehienak, gizonek idatzitakoa dira, gizonek pentsatutakoa dira, oholtzan gizonek beste milaka personei kantatutakoa dira, konturatu baldin bazarete, ez dago emakumezkoen testurik, eta ez dago emakume kantaririk. 20. mendean oso nabarmena izan da hori, emakumea ez du euki oholtzarik, ez du euki mikrofonorik, ez du euki fokorik, erabat baztertua egon da emakumea. Eta hori oso nabarmena da, adibidez, letretan. Gizonezkoek idatzitako letra horietako askok zerikusi zuzena dute indarrarekin, borrokarekin, lehiarekin, neurtzearekin, etengabe. Beti gatazkan. Eta horrek izugarrizko eragin eduki du euskaldun askorengan. Izateko moduan, pentsatzeko moduan, jokatzeko moduan. Zuk kantatzen duzunak izugarrizko eragina dauka, gero zure pentsamentuan. Eta jendearekin, komunidadearekin harremantzeko orduan. Ezin duguna pentsatu da, buruz ikasten ditugun letra horiek eta egunero errepikatzen ditugun horiek ez dutela eraginik gure pentsamentuan, eta izateko moduan, eta jokatzeko moduan, noski daukatela, eta izugarria gainera. Izugarria. 20. mendean idazle eta musikarien arteko kantagintzak simboloak sortu ditu, eta simboloa jentearentzat zer dira? Oralekuak dira, heldulekuak dira, babesa dira, diskursoa eraikitzeko, pentsamentuak, ideiak eraikitzeko eta ordenatzeko. Eta zuengan gauza berbera, eta gaur eguneko musikagintzan gauza berbera. Letrek izugarrizko eragina dute gure jokatzeko eta pentsatzeko moduan. Eta sentitzeko moduan zer esanik ez. Orain egingo ditugu 3 emakumek idatzitako 3 kanta. 21. mendeko 3 testu. Bat izango da bere txisteak, beste bat izango da eguzki argitan, eta bestea sartzeko modurik onena. Jone Gorostarzu, Uxue Alberdi eta Mariluz Esteban. Orain arte kantatu ditugun kantetan, helburua oso nabarmena zuten idazleek, eta idazleek nahi zutena zen, entzuten zuenak zerbait egitea, jarrera bat eukitzea. Jarrera aktibo bat, zeu zer egitea. Atzarradi Euskal Herriaren alde. Eskatu egiten dute testu horiek, kanta horiek, zerbait. Eskatu egiten diote entzuleari jarrera bat. Orain entzungo ditugunek ostera ez. Eta aldea oso handia da.
Eta hiru hauek kantatuko ditu Rafak, ohartu gaitezen, oso lotuta dagoela gure kantagintza egoera politiko-sozialera. Ere bai. Gizartea aldatu den heinean aldatu da gure sortzeko modua, idazteko, kantatzeko modua. Hasiko gara Jone Gorostarzurekin, bere txisteak. Eta hor, Jone Gorostarzuk guk interpretatzen dugun bezala, kantu idazteko modu honen ezaugarrietako bat da, iradokizuna dela. Ez dizula esaten zer pentsatu eta sentitu behar duzun testu hori irakurri edo entzuten duzunean. Interpretazioa, irakurketa zabala izan daiteke. Eta gutako bakoitzak bere errealidadera, berak bizi duen momentu horretako egoerara, ekarri eta interpreta dezake modu batean edo bestean. Hasieran entzun ditugun kantak oso lotuta daude gertaeretara eta gai oso zehatzetara. Orain ostera bestera batera idatzi eta kantatzen da. Beste gauza batzuk, beste gauza asko, beste modu batzuetan adierazteko eta konpartitzeko entzuleekin, ez da, kasu honetan. Eta Jone Gorostarzu hauxe da. Eta bere txisteak Don Inorrez taldeak musikatu zituen. Nahi duzunea, Rafa. Bere txisteak ez dira ainonak jada, ez dira ainonak. Eta egun batean izerdi usainan duela hartzen zara. Berriro ere bukaeraren hasiera da. Bere txisteak ez dira ainonak jada, ez dira ainonak. Eta batean hotza zuak itzali dira, hotzan dator negoa. Berriro ere bukaeraren hasiera da. Berriro ere bukaeraren hasiera da. Letra hor daukagu. Hemen idazleak eta kantariak aukeratu baitu letra hori beren beregi. Zerbait egiteko eskatzen digu? Ez da? Eta zeri buruzkoa da kanta? Txistei buruz?
Ez direla onak txisteak. Bere txisteak ez dira hain onak jada. Ez dira hain onak. Eta egun batean izerdi usaina duela, ohartzen zara. Berriro ere, bukaeraren hasiera da. Kanta hau txistei buruzkoa da. Zeren metafora? Ez da baina errez orain jakiten zeri buruzkoa dan zuentzat, ez da? Ez da inerreza, besteak nahiko argiak ziren aurretik kantatu ditugunak, ez? Ze kanta haietan, idazlearen eta musikarien helburua zen, lehenengo kolpean ulertzea zeri buruzko kanta den, eta lehenengo kolpean ulertuta batekin eta errepikatzea. Beraien helburua zen, jente asko kanta hori batera kantatzea helburu handiago bat lortzeko, baina hemen ez da hori helburua. Jone Gorostarzuren helburua ez da irakurtzen dugunok edo entzuten dugunok jarrera aktibo bat hartzea, ez da? Hemen berak, gure interpretazioaren arabera, bakoitzak edukiko du berea, baina gure ustez ari da maitasunari buruz, eta batez ere, eguneroko maitasunari buruz. Eta topiko batzui buruz, maitemintzeari buruz. Maitemintzen zarenean, ikusten baldin baditugu Estatu Batuarrek egindako pelikulen 90% maitasunari buruz, edo Disney Channeleko saioak ikusten baldin baditugu, hoietan agertzen da maiteminaren estereotipo bat. Hau da, ematen du maitemintzen zarenean, maitemindu eta hortik aurrera dena izango dela zoragarria. Beti, egunero, une oro. Ezta? Jone Gorostarzuk adibidez horren estereotipo horren, ideia horren kontra egiten du, eta esaten du, jo, bai, baina egun baten konturatzen zara ja bere txisteek ez dizutela garrasiarik egiten, edo izerdi usaina daukala. Orduan konturatzen zara, hasten zara, konturatzen apurka-apurka maitasuna zer den eta eguneroko maitasun hori zer den. Hori da interpretazio posible bat, egon daitezke bat baino gehiago eta asko sakonagoak. Baina aldea da lehen entzun ditugun kantetan interpretazio askorik ez dagoela egiterik idazle eta kantarien helburua ez delako interpretazioak eskaintzea, baizik eta mezu zuzena egitea. Egingo dugu eguzki argitan, Rafa? Bai. Beste idazle bat, Uxue Alberdi. Uxue Alberdik aurten bertan argitaratu den, disko baterako testua idatzi zuen, eta izena dauka eguzki argitan. Eta dago Einaute Lorrietaren, ez iazkoa da, vale. Irteera argiak izeneko diskoan. Eta hemen, errepikatzen du behin da berriro, eguzki argitan hautsa izan. Eguzki argitan hautsa izan. Zer esan nahi du horrek? Pentsatu egin behar da, ez da? Ze, ez nazaitez borrokatu Euskal Herriaren alde hori lehenengoan ulertzen dugu edo ez. Baina eguzki argitan hautsa izan, gehiago pentsatu behar da, ez da? Entzun egingo dugu, eta bitartean pentsatu. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina egan egiteko
ez altzara inoiz. Eguzkia argitan hautsa izan. Hurbilegi gaude gezurretarako. Hurbilegi gaude baina edozein etzetan ezin da neguan eguzki argitan hautsa izan. Euria ari du ametsen gainean. Euria ari du baina susmodenen kontra jada ezin alda. Eguzki argitan hautsa izan. Berandu egida etxera gaitezen. Berandu egida baina oraindik albalitz zurekin nahi nuke. Eguzki argitan hautsa izan. Eguzki argitan hautsa izan. Bakoitzak entzun bere egoeraren arabera, bere ingurukoen egoeraren arabera, bizi dituen urteen arabera, interpreta dezake era batera. Azkeneko kanta egingo dugu. Mariluz Esteban, hau Basauriko idazle bat da, eta honek bere azkeneko liburuan besteak beste ere idatzi du zahartzeari buruz. Badakit zuengandik oso urruti dagoela, baina igual zuen etxekoengandik ez hain urruti. Zahartzeari buruz. Hori da gai bat, adibidez, 20. mendeko idazle eta musikarien arteko kantagintzan ez den agertzen iaia. Eta denoi gertatuko zaiguna. Da, ezta? Denok zahartuko gara. Istripuren bat edo gaixotasunen bat ez badaukagu. Oso gai universala da, mundu guztiko personei gertatuko zaie. Mariluz Estebanek bizi du modu batera hori eta horrela idazten du. Ez digu eskatzen guk horrela pentsatzea eta horrela sentitzea. Baina badaki gai kolektibo, komunitate bateko gaia badela, eta horrela idazten du. Komunitate bateko kide bezala, batez ere emakume edadetu, esan dezagun, edo ja edade bateko emakumen komunitateko kide bezala, zahartzeari buruz, interpretazio bat baino gehiago eduki ditzaken testu bat. Alde handia dago hasieran kantatu ditugunetatik, orain kantatu ditugunetara. Baina batez ere aldea dago idazleak, sortzaileak, kantariak duen helburuan. Horren arabera idatzi edo sortuko duelako era batera edo bestera. Beti ere noski bere testu inguru historikoa, soziala, politikoa ahaztu gabe. Sartzeko modurik
onena, hirian bizitzea da, kutsaduraki zarrak estaliarren. Sartzeko modurik onena, gazten aiez izatea da, sartzeko modurik onena, sartzeko modurik onena. Nor bere aurkikuntzan tematzen da, sartzeko modurik onena, sartzeko modurik onena. Kotxearen azken kolpea, etxe hormetako zartatua, azalaren mailatua, bizitzaren zimurrak. Bere horretan zaindu eta behatoki bihurtzea da, sartzeko modurik onena, sartzeko modurik onena, sartzeko modurik onena. Sartzeko modurik onena, sartzeko modurik onena, sartzeko modurik onena. Bueno, bain zuen txanda. Bai, zuten da, ez da? Bueno, lehen horret bat txistean inguruan itzein dozu nien, Gaztelupeko bat G gelakuak aipatu dabe, bai, hasieran gauzak grazia daukiela, umore daukiela, baina hori ere poliki-poliki galtzen doiala. Bai, gaseosa moduen. Hasieran barregarria dana, azkenien igual, bere umore puntua ere galtzen duela. Galderak itxeko zaidazue jaso eskua, eta lan danok entzungo, bai? Ero galdeak ikutzen mozue. Zerbait, jamen daukoela, Rafa eta Gotzon, aprobetxako, ez da? Bai, hor dauko galdea bat. Nik erutziko zut mikroa. Nungoa zarie. Oso galdera pertinentea, beitu. Hemen deko zubitu. Ikusten duzu hortik? Ikusten duzu? Rafa? Ez? 1912 Mungia. Eta lehen esan dutzuet, edozein idazleri buruzko informazioa jaso aldozue, lortu aldozue, gu hor gaude
euskarazko libururen bat publikatu dugun idazle guztiak, eta ni naiz hemengoa. Eta Rafa Mungikoa. Badako beste galderarik? Tokatzu egorik ezer galdetzeko, zalantzaren bat, izan da bene inguruan galderatxon bat. Gustoko batzuen zuei, eura moduen, idazle eta kantari izatea. Zuen txanda da. Ero, Gaztelupetik eta hemenetik konektatu haziena, badakitzue txataren bitxartez, galderak ilneketzuela. Eta, bueno, aprobetxako hementazela, ero? Zara animatzen? Nire, behitu, eura behitu, Hordaz katzue, pare-parien. Goizean zehar esan da bien zerbaitek atentzioa detxiotzue. Erdilo zare. Bai? Niko beteko bazpada. Bueno, niria ez da galdera. Niria geixen bada eskertzia, bai? Egiza esan, gure gelia itokau jako hona etortzia, eta uste dut suerte handi bat auki deula, zuek zuzenian entzun tiaz, eta zuen, ez dakit, uste dut eruan gaitxu zuela nahi izan dozuen lekura, eta hori kriston habilidadia dala uste dut. Eta geixau da, oindala aztebete hasi berri daun proiektuantzat uste dut, oso lagungarria izan dela zuen aportazioa. Eskerrik asko. Oindala aztebete hasi zineten proiektuarekin? Eta zuen proiektuarekin lotura dauko gaur entzun duzuena, eta proiektuarekin lotuz, eta pizkatxo bat proiektu hori aberazteko, lagungarri zen da, baina ez dakitz, galderatxon bat, ero jamen dauzkobela, ikusi badauko hemen, galderatxo bat. Oindala zenbat urtaz izineten hau itxen eta zein izen da zuen helburua? Hola. Bueno, hasieran aipatu dugun lez, oindala 6-7 urte hasi ginen, eta lehen esan dugun lez, gu konturatu ginen, gaur egun, eten handi bat gertatu dela gure kulturgintzaren transmisioan, belaunaldi batetik besterako transmisio horretan, gero jakin badakigu ere, gaur egun hezkuntza arautuan, zuek hemen zauziela, hezkuntza arautuan D ereduan matrikulatzen diren ikasle askok eta askok, ez dutela jasotzen etxetik, ez euskara, ez bere kulturari, euskarazko kulturari buruzko edukirik, ez ezagutzarik, ez antzekorik. Gu hartuta geunden, gero eta disko gutxiago saltzen dela, gero eta liburu gutxiago irakurtzen dela euskeraz, eta, bueno, guk galera horri galga edo frenoa emateko modu bat guretzat zen, gu dakigun hori, apur hori, zuekin konpartitzea, eta gero batez ere entzutea ere, bai, zuek zer daukazuen esateko, eta guk jakiteko zer musika entzuten duzuen, zer den musika zuentzat, zertarako entzuten duzuen, zer sentiarazten dizuen, zuen identidadean izateko moduan nola eragiten duen, bueno, hori guztia, eta batez ere gero, zuek euskara sortzeko grina ere transmititu nahi genuke. Hau da, egunen batean, zuetakoren batek, erabakitzen baldin badu, bueno, nik idatzi egin nahi dut, edo kantuak egin nahi ditut, edo dantza, edo bertzotan, edo bestelako
arte disiplina batean egon nahi baldin badut, euskaraz egingo dut. Hori transmititzea ere importantea da guretzat. Bueno, Gaztelupetik galdetzen da bie, titulua pizkatxoa esan Euskaldunok zeri kantatzen diogu, eta galdera da zuek zeri kantatzen diozu, Bueno, Rafa kasu honetan. Bueno, nik uste dut azkenian bakoitzak barruan dauzkan gauzeak kaleratzea dala edo gizarteratzea edo transmititzea dala behintzat nire helburua, ez? Adibidez, azken lanean nik ez dut testurik idatzi, kantu batean izan ezik, aspaldiko bertsio bat delako, eta beste hainbat idazleen testuak musikatu egin ditut. Eta, bueno, amankomunean dutena kantuak dira nire burua nolabait islatuta ikusi izan dudala musikatutako testu horretan, ez? Orduan, bueno, nire keskak edo Joseba Sarrinaindiak ere eukizuen edo kaleratu zuen duela urte batzuk halako antologia bat, poesiari buruzkoa, eta poesiak, antologiak izena zuen izkiratuak aurkitu nituen ene poemak edo antzeko zerbait, ez? Eta berak ez ziren berak idatzitako testuak, baizik eta berak irakurritakoak eta agian berari idaztea gustatuko litzaizkiokenak, ez? Eta beste idazle batzuen luman edo ahoan entzun izan dituenak, ez? Eta nire kasuan, hori ere gertatu izan zait, hau da, nire barruko kezka horiek beste batzuen testuetan aurkitu ditu dela eta musikatu egin ditu dela. Kasu honetan, esaterako, hainbat gauza gure eguneroko bizimoduarekin zerikusia dutenak, zahartzeko modurik horrena azken kantu hau Mariluz Estebanen testu batean aurkitu nuen eta oso gurea, edozein pertsonak bere burua islatuta ikusi dezaken testu bat iruditu zait, eta horrela, hainbat kezka barruan, eta ikusten dudanean zerbaitola nire buruarekin edo ni identifikatuta sentitu naitekena batzuetan kantuak sortzen dira horretatik, eta hori da batez ere nire, edo zer kantatzen dudan edo horri erantzuteko modu bat, ez? Hemen dauko beste galdeatxo bat. Zuentzako zer da musika edo kultura? Bueno, nire kasuan bizitzeko modua. Gure eta baita gotzonena ere, bizitzeko modu bat, eta mundua ulertzeko modu bat, ere. Herri bat, kultura eta persona azkenean bat dira, eta gainera kasu honetan guk aukeratu dezakegun zerbait, ez? Aukeratu dezakegun gu kultura izan edo ez izan, eta ze kultura mota izan ere aukeratu dezakegu, ez? Beraz, askatasun ariketa bat iruditzen zait. Kultura jasotzea eta nahi dudan kultura jasotzea gainera, eta privilegio handi bat jaso ahal izatea. Eta uste dut privilegio hori zorionez guztiok daukagula eta aprobetxatu beharko genukela. Hainbat lekuetan ez baita posible eta gure privilegio hau baliatu beharko genuke. Gure oberako eta gure atzetik datozenen oberako. Bueno, beste galdera badako Gaztelupetik, bat jota gelatik. Gaur egun, mezurik ez daukaten abestiak badaude. Zer ditzi daukotzu abesti horren inguruan, hau da, letra bai, baina agian eduki gabe.
Mesua letra guztiek daukate. Beste gauza bada, zer nolako mesua daukaten, baina mesua letra guztiek daukate. Eta lehen esan dudan bezala, guk uste baino eragina handiagoa daukate gugan, gure izateko moduan eta gure pentsatzeko moduan. Gu asko jasotzen ari garen erantzuna da, adibidez, zuek bezalakoekin egoten garenean, ikastetxekin ekitzen ditugun saioetan, aspaldion, jasotzen dugun erantzunetako bada, bueno, nik berdin dit letrak zer dioen, naiz eta esaten duenarekin bat ez egin, modan badago eta melodia gustatzen baldin bazai, kantatzen dut. Esan ez bezala, bueno, ez daukala eraginik nigan, baina eragina izugarria daukalen esan dugun bezala, ez? Eta gu berai esaten digu hori eraginik ez daukala oso zalantzagarria da. Guk esango genuke izugarria daukala, ez? Agian berak pentsatuko du ez, baina eragina izugarria dauka, ez? Lehen esan dugun bezala eta hori aztertu da, kantagintzak simboloak sortzen ditu eta oralekuak, lehen esan, heldulekuak dira, hau da, guk Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena, bueno, hori da, belaunaldi askok euskarari buruz, gure diskursoa, gure ideiak ordenatzeko, erabili dugun argudio bat, eta horrelakoak bat baino gehiago, hizkuntzaren inguruan, zei bestelako gai batzuen inguruan, eta horiek asko, ez ditugu ikasten politikari bati entzun diogulako, edo telebistan entzun ditugulako, baizik eta kanteentatik, etengabe kantatuz, eta behin eta berriz kantatuz, horiek barneratu egin ditugulako, orduan horrek izugarrizko eragina dauka, eta mesua daukate kantak guztiek. Beste gauza bada, mesua izatea utxala, mamigabea, ez dizuna eragiten igual askure handirik, ez buruan, ez bihotzean, baina mesua denek daukate, eta hori uste dut oso argi eduki behar dugula. Zein da zure liburu eta zure abesti famosuena edo lan? Liburu eta abesti. Euskeraz famosoa lehen horregatik esan dizuet, famosoa izatea zer da euskeraz. Bai, baina esan dut, ez eizue pentsau Espainiako edo Frantziako edo Estatu Batuetako izar bat edo futboleko izar bat eta euskarazko kulturan aritzen garen izar bat gauza bera denik, Gure lehen esan dizudan bezala, euskarazko kultura, euskalduna bizi da bere kulturari bizkarra eman da. Hau da, hemen kultura konsumitzen duenak batez ere espainoles, frantzeses eta inglesez konsumitzen du. Eta gutxien euskaraz. Eta hori pentsau behar duzu Euskal Herri osoa, ez pentsau bakarrik Aretxabaleta edo Debagoiena dela, Euskal Herria hori baino askoz gehiago, hau baino askoz gehiago da, eta askotan inguru euskaldunetan bizi garenok, ni barne, pentsatzen dugu gure egoera dela Euskal Herri osoan dagoen egoera, eta ez da hori. Euskaldunok ez dugu ezagutzen nortzuk ari diren, ari naiz orokorrean, nortzuk ari diren sorkuntzan, idazten, bertzotan, musika egiten, dantzan, pelikulak egiten, gehiengoak ez daki, horri buruz, Orduan, bueno, ze esango dizu, gure liburuak zenbat lagunek, zenbat uste duzu, liburu euskarazko liburu bat, adibidez, zenbat ale saltzen direla uste duzue, zenbat ale erosten dira, gutxi gora bera, bota zenbaki bat. 125. Euskal Herrian gaude, 400.000 lagun euskara etxetik ikasi dugunak, beste 400.000 gero ikasitakoak eta beste 300.000 ulertzeko gai direnak. Hau da, 1.000.000 eta 100.000. 1.000.000 eta 100.000, gutxi gora bera. 125, esan duzu. Gehiago? 1.000. 400. 10.000. 800.
Bueno, gaur egun esango dizuet, 1000 ale saltzen dituena, 1000 ale saltzea izugarria da, euskeraz, Euskal Herrian. 1000 liburu saltzea. Ez da erreza, Diskoak ez dakit, baina askoz gehiago ez da izango, ez, Rafa? Orduan, hori da arrakastatzua, hori da famosoa. Gure helburua ere ez da hori, ez da, baina... Bueno, badaude kanta batzuk, letra batzuk edo liburu batzuk, irakurle sale askoren gana iristen direnak, baina asko izan da ere, zoritxarrez, gure herrian, gure hizkuntzan, famosoak, bueno, oso relatiboa da hori, famosoarena eta arrakastatsuarena. Bai, bueno, Gaztelupeko zenbakia 3000 esan daue. 3000... Sinatuko zauki, ez da? Hombre, 3000, baina eta ala eta guztiz ere, guk egin genuen bere sasoian kalkuloa, eta bakarrik idaztetik bizi nahi baldin baduzu, hau da, literatur liburuak idaztetik, saldu behar dituzu 24.000 urtean. Soldata, bueno, duin bat eukitzeko, Hau da, 24.000, Bueno, betxe. Zerek erakarri otzue? Zerk erakarri zotzuen abestera edo idaztera? Bueno, nire kasuan abestera musika zaletasuna eta kantatzeko zaletasuna. Ume-umeetatik argi izan dudan gauza bat da, eta zorionekoa sentitzen naiz horregatik, ze jende askori gertatzen zaio, behar bada ikasketaetan aurrera egin eta ez dakila nondik jo, ez? Nire lagun askori gertatu egin zaien moduan. Karrera bat egin behar eta ez jakin zein duten gustoko. Eta nik hortan sorte handia izan duen, ume-umetatik argi naukalako musikatik bideratuko nuela nire bizitza, naizta beste ikasketa batzuk egin ditudan ere, beti argi hortik joko nuela. Eta momentuz behintzat hortik nabil eta hori da nire bizimodua musika, ez? Eta zerk bultzatzen nauen zaletasuna. Horri diodan maitasuna, ez? Hori da nire behintzat motivaziorik handiena. Egiten dozue beste lanen bat? Nik, musikarekin lotua dago ere, baina astean 2 atzalde gitarra eskolak ematen ditut ere. Mungiako musika eskolan. Ez dakit nik. Idaztetik esan dizut, idaztetik bakarrik ezin zara bizi espaduzu 24.000 liburu saltzen urtero. Orduan, hori ez du inorke lortzen Euskal Herrian. Orduan egin barituzu beste lan batzuk. Gu autonomoak gara eta orduan, kulturgintzan, euskarazko kulturgintzan egiten dugu lan, antolaketa lanetan eta antolatzaileak ere bagara gauza askotakoak. Horrelako saioak egite ditugu, Rafa ibiltzen da Nafarroako ikastetxeetan ere bai, beste 30 bat musikarirekin batera. Lan asko egin behar dugu, soldata txiki bat jasotzeko. Zein da zuen iritzia gaur egun jendiak entzutenan musikan inguruan? Orokorrean
eritzia gauza batzuk gustokoak dituz, beste gauza batzuk ez. Iruditzen zait orokorrean jendea ez dala ohartzen benetan musika baino mezuari buruz hitz egingo nuke. Jendea ez dala ohartzen mezu hoiek eduki dezaketen eragina euren bizitzangan. Hortaz ez dela ohartzen, eta entzuten ditut edo ikusten ditut hainbat gazte, lehen aipatu dozue, entzuten dituzuen musika horrek, eta batzuek ez diozuela erreparatzen letrari adibidez, edo entzun ditzakezuela behar bada konpartitzen ez dituzuen mezuak edo gauzak kantatzen dituzten musikak. Ez entzun baizik eta kantatu ere. Bueno, agian belaunaldi horrek norberan duen eragina aldatu egiten da ere, eta zuek igual beste modu batera bizizarete eta kudeatu dezakezue hobeto. Baina susmoa daukat horrek uste duguna baino eragina handiagoa duela gure izateko moduan. Eta bueno, zaintzeko kontu bat iruditzen zait. Zer entzuten dugun, zer mezua jasotzen dugun, ze zientifikoki dago guztiz demostratuta, hainbat gauza jasotzen ditugula modu inkonsientean, eta gauza horiek eragina handia dutela gure egunerokotasunen eta gure jokatzeko moduan eta gure izateko moduan. Adibidez, zuek ezagutzen dituzue zentro komertzialak, ez da? Bai, joan zarete erostera inoiz edo familiarekin, ez da? Zentro komertzialetan jartzen den musika guztiz estudiatuta dago. Eta musika horrek eragiten du jendeak erostea. Eta entzun dezakezu edo zein kantu, edo zu zauz zera zentro komerzial batean, eta entzuten dozu musika hor fondoan, agien ez da fijatzen. Pues musika hori dago bideratuta zu edo zu bezalako besteren batek erosteko horretarako dago pentsatuta. Hori adibide bat da, ez? Hainbat adibide daude horren inguruan, baina imaginatu, ala bada, ia oharkabean entzuten duzun fondoko musika batek eragin albadu hori, imaginatu zer eragina auki dezaken zuk egunero entzuten duzun kantu bat. Zure bizi moduan, ez? Orduan, pues hori, iruditzen zait gauza asko batzuetan edo gauza batzuei ez diogula behar besteko arreta jartzen. Eta musikalki estiloak hainbat dira. Harritzen hau asko adibidez, hau da belaunaldiei buruz hitz egiten, behin baino gehiagotan entzun dugu rokagatik, zaratatsuegia edo dela, eta adibidez harritzen hau asko orain dagoen joera, ze historikoki gure gurasoen musika beti lasaiagotzat hartu izan dugu. Edo gu baino zaharragoentzat gazteek egin izan duten musika beti zaratatsuagoa izan da. Orduan orain adibidez, atentzioa deitzen dit gazteengandik kontrako mezua jasotzea. Zebein baino gehiagotan entzun dugu, adibidez rokagatik, hori zaratatsuegia dala, ez dakizer, eta historian zehar, zarata beti egonda lotuta gazteekin. Gure aurrekoak baino zaratatsuagoak izango gara, ez? Apurtu egingo dugu lasaitasun hori. Eta orain, askotan entzun izan dut kontrako mezua. Ez da ez hobeagoa, ez txarragoa, baina harritzen hauen kontu bat da, eta gaurrera hemen entzun izan dut, ez? Eta, bueno, beste barik kuriositate moduan.
ez da beste galderaik, txatean be uste dute momentu honetan. Ez dagoela beste galderaik, ez dakit txatean zaudetenak, han beste galderatxo badauko. Ze abesti eta liburu da zuen gustokoena? Uste dut egin dutela. Bueno, ez dakit. Nik adibidez, gustokoen liburua, hori oso galdera zaila da, eta bestiak berdin. Zain bat daude, eta ez nintzateke kapasa izango bat besten gainetik jartzeko. Baina adibidez, azken aldi honetan irakurri ditudan liburuetatik edo oso gustokoa izan dut bat, bi. Minan izenekoa, Amets Arzayusek idatzitakoa Afrikatik Europara datorren pertsona baten kronika edo egiten duena oso, gaur eguneko oso ondo kontatuta dago, eta oso gustora irakurri dut. Eta ez dakit, musikaren inguruan, azken aldi hontan holan hainbat talde ari dira, talde barriak, eta oso gustokoa izan dut Raitz izeneko musika talde bat, edo J. Martina bezalako euskal talde berri bat ere, holan deigarriak iruditu zaizkit, eta aipatzeagatik, baina aukeratzea edo kantu bat besten gainetik jartzea oso zaila iruditzen zait, eta ere zailago minutu batean. Nik komendatuko nizuekena da, alde batetik badoken sartu, eta gaur egun euskeraz ze musika estilo ezberdin, mezu ezberdinekin dauden horrenbeste kanta entzuteko. Eta horietatik gustuko baduzue, diskoetara salto egiteko, eta horretarako hemen badaukazue badok.eus, eta liburuetan, sartzen baldin bazarete armiarma.eusen literaturaren zubitegian, adibidez, hemen aurkituko dituzue hitzorduak deitzen den leiho horretan, ze libururi buruz arituko diren Euskal Herriko hainbat txokotan, hemen dauzkazu adibidez kritikak, liburui buruzkoak, egunkarietan agertzen direnak, adibidez, Tantaka, Peru Magdalenak atera berri duen liburua, Etxeko Urak Leire Bilbaurena, Antzinen Mendizabalen odolekoak, Mikel Sotorena, Uxu Alberdirenak, hor dauzkazue, hainbat eta hainbat liburu. Zuen adinekoentzat, nik adibidez aspaldian irakurri dudan liburu bat asko gustatu zaidana, izan da Koldo Izagirreren Dumitru. Ez dakit entzun duzuen? Koldo Izagirre badauzka bi liburu, personaje hori protagonista dutenak, Izagirre Koldo, eta, igual hemen ez da hartuko gazte literatura delako. Erein argitaletxeak argitaratuta ditu bi liburu, Dumitru eta Dumitru Bilusik. Horiek irakurri ditut, eta uste dut 12-13 urtekoak zarete zuek, ez da? Nik uste zuen edadekoentzat oso liburua proposa direla, eta, gomendatzen dizuet. Zuen bizitza pertsonalien ze abestik eki hau eragin gehien? Nik adibidez musika konsumitzerakoan oso kompulsiboa naiz, baina abestiekin. Hau da, abesti bat oso gustokoa dudanean, kapasa naiz egunak emateko abesti berbera entzuten. Eta gertatu zait askotan abesti askorekin, baina bat aipatuko dizuet, naiz eta ez duzuen ezagutuko adibidez,
Baina gertatu zitzaidan hori Grace izeneko disko batekin, Jeff Buckley izeneko kantari batekin, kantari estatu batuarra, eta bere lehen eta disko bakarra gero hil egin zan oso gaztea eta disko bakarra egin zuen, eta Grace izeneko kantuarekin adibidez hilabeteak pasatu nituen. Osea, imaginatu diskoa osoa ondo mamitzeko zenbat denbora eman nuen, ez? Ez dakit, badago jendea ere kapazidadea edo kapasa dena musika asko oso denbora gutxian entzuteko eta prozesatzeko, baina nire kasuan nien aizalakoa behar dut hori, ondo mamitu eta oso mantxo gauzak digeritu. Eta adibidez hori da horietako bat. Azkenengo galera, eta itxikotzau hemen aurreandako beste galeratxo bat. Zure familizan zure horretik joaten txan bateren bate gitarria erolan? Ba ez, ama oso musikazalea zan, eta berak transmititu zigun pizkat seme alabei. Aita kamionerua eta gainera gaztetan eskolako abez batzatik bota egin zuten txardo kantatzeagatik, eta ez zeukan oso lotura berezirik behintzat musikarekin, eta ez nik dakidala ez gitarrarik, ez instrumenturik, ez bestelako instrumenturik behintzat nire familian ez du inor jo. Bueno, oen bai ingotzau zerbait aipatzen ego zue, eta bestela, oen bai txalo, Rafael eta Otronei, eta lehen itazkunek ezabatzuen moduen, eskerrik asko, zuen aportazioa eta gurekin partekatzearen momentu hau. Mila esker.